Bai, arratsaldean denik denei da eskarrak etortzearen. Nik Europa Transit proiektuaren berri nire parte hartzearen motiboz jakin nuen. Orduan 2016ko hiriburutza kulturalaren barruan hainbat proiektu daude eta horietako bat da ongi esplikatzen badut Europako 10 gatazkaguneetara Euskal Herritik gerturatu, edo Euskal Herriko norbait, edo Euskal Herriko begirada bat, edo aitzakia bat hartu eta gatazkagune horietara gerturatu eta dokumental bat egitea. Ba, haiei buruz eta nolabait gurekiko kontrastean, kasu honetan. Orduan nik Txipren ere improvisaziorako tradizioa zegoen aitzakia horretatik abiatu gehi mugak zatitzen duen herri bat dela ikusi eta neu bersolaria izanki eta muga ertzekoa hortik iritsi zitzaidan eri proposamena ara joateko egia esan banuen Txipreren berri zerbait, baina aski azaletik naiz aktualitate politiko edo nazioartekoa pixka bat jarraitu ez nuen ezagutza maila sakonik ez dut uste aktualitatearen lehen lerroan eta dagoenik eta nahiko eskutuan gelditzena, orduan ni ere pixka bat ez ezagutza puntu horrekin joan nintzen eta esan zidaten ala joan mendila proiektuaren funtsa zela han berso saio bat egitearekin batera hango errealitate politikoa ezagutzera hurbiltzea. Eta hola abiatu nintzen eta uztailean izan zen. Uztailearen batean abiatu ginen eta uste dut 7 egun egin genituela han. 7 egunan eta gero Donostin zeudenez nazioarteko improvisatzaileen jardunaldiak haiek etorri ziren ona eta haiek hemen beste astebete egin zuten eta orduan denbora horretan zehar egindako dokumentala izan zen nahiko azkar. Gero ni azaltzen naiz noski, baina beste jende asko aritu zen lanean eta hemen gainera badago funtsezkoa izan zen pertsona bat itzultzailea Jon edo zein elkarrizketatan edo hemenko jardunean beti ondoan eta laguntzen izan genuena eta gero Xuban Intxausti euskalduna izan arren beste katalan batzuk ibili dira egiten dokumentalak gidoilari bezala, kamera bezala eta hori denak eskartu nahiko nituzke bereziki egia esan oso talde harreman ederreko egin genuen eta uste dut nabaritzen dela gero lanean eta niretzako bidaia oso polita izan zen berriz pixka bat kazetari lanera itzultzea. Utzi xamartua nuen eta berriz itzultzea. Neri iritsi zitzaidanean nahiko aurreratua zeukaten eta gainera idearen parte etzen nire santzidaten talde bat ari zela han Txipren egin zitekena pentsatzen, dokumentala nola josi pixka bat ikusten, eta niri dokumentalaren barruan nire inozentzia parte horretatik bizirik ezagutzeko rola zegokidala, beraz, agertzen direnak eta personaiak ikusten ditudanak, nik hasik lehen aldiz ikusten ditut hor kameraren aurrean. Orduan sormen prozesuan, dokumentalaren beraren sormen prozesuan neuk ez nuen parte zuzena izan gidoia egiten, ez bestelago ideiak aportatzen, baizik eta gero bizitzen haiek trazatu zidaten histori hori eta gero hango berso partean, han berso saio bat egin nuen eta gero hango kantariek ere parte hartu zuten hor parte artistiko edo horretan, oski nik bersoaren bapatekotasunetik sortu nuen dena eta hor sormen prozesuan aktiboki bersoak dituen kondizioetan hori etzegoen prestatzerik eta hala egin nuen, baina dokumentalaren beran sortze prozesua ez beste bat zuen lan izan zen. Pixka bat ezin diozu ariketa bat itzuri egin eta da zeure herriarekin konparatzen hasten zara, naturalki eta etengabe. Batzutan laguntzen dizu gauza batzu ulertzen da bestetan traba egiten dizu. Nik Txipreko egoera ikusten nuenean eta Nikosia hiriburua hola zatitua, animuga hermetiko batekin naiz orain gainditu liteken, bi aldetarik poliziaren kontrola zegoen alde batekoena zein bestekoena, pasaporte erakutsi bertzen, eta bazuen burokrazia parte nahiko astun bat. Orain dela gutxi arte erabat itxita egon zen, eta orduan ikusten nuenean hori ni goratzen nintzen gure txikitako egoerekin, ni Hendaian sortu nintzen eta familiaren parte ia osoa Gipuzkoarra dut, eta orduan aitak ez zuen muga pasatzen, baina amarekin
familiako benetxera joaten ginean, edo Zumaiara, edo Goiatzera, edo Tolosaldera, poliziaren aurrean pasatzen ginen, ni uste dut 10-11 urte nituen arte, eta beti pasaporte erakutsi, eta ordu hori gero azten joaten da, baina orduko oroitzapenak etortzen zitzaizkidan. Konparaketak ez dira beti fidelak, eta orduan gurea pixka bat, mugaz bi aldetan herri bera aldarrikatu nahi dugunon jendearen burruka hori da, eta aldi berean herri hori ez duguna, ez alde batean ez bestean. Aldiz Txipretarrek, Txipre bada, baina mugak zatitzen ditu bi komunitate kultural azken 40 urteetan, eta oso hermetikoki, eta orduan, konparaketa horrek batzutan laguntzen du, eta beste batzutan nahastu egiten zaitu pixka bat. Ohartzen nintzen mugak behin eraikitzen denez geroz ze distantziak sortzen dituen. Horrek beti minberatu izan nahi euskaldun bezala, bai iparraldean zango bat eta hegoaldean beste bat bizi izan naiz beti aski naturalki, eta ohartzen naiz gaur egun ere naiz eta guk, badugu nolako ez, bokazio kultural, politiko, linguistiko bat gainditzeko mugak, guk uste baino asko zelan gehiago egiten dutela barruan, eta gaur egun ere nik esango nuke muga hori oso presente dagoela gure egunerokotasunean, bai referentzietan, bai ordutegietan, bai bestelako ohitura txikienetan. Eta orduan, egunero ohartzen ezkaren arren, hemendik iparraldera gu uste dugu baino askoz distantzia handiago dago zoritxarrez, eta horre euskaldunak pixka da alde dintzen goaz. Eta ohartzen zara Txipren, ba norbaiten muga bat finkatzen duenean interes politiko oso jakin batekin nola den posible elkarren handik oso hurbil bizi diren personak erabat bizkarrean handa bizitzea elkarri. Eta orduan hor, eguzkiak erretzen duen arren lur hori, ba horako izoste handi bat badago erdian, gainditzen ez baldin bada norberak bere pentsamentuz, aleginez eta antolaketaz zerbait egiten, ba gero eta distantziak handiago bihurtzen doaz, Euskal Herrian ere uste dut badugula min hori. Txipre esaten dugunean, gaur egun esaten ari garena da Txipreko Errepublika, eta esan dezagun hegoaldeko zatia izendatzen da horrekin. Hori da, komunitate kultural greziar Txipriota bizi den zatia. Nazioarteak onartua daukana hori da, eta esaten dena Txipre Irlaren hiru laurdenak hartzen dituen lurralde zati horri dagozkio. Baina iparraldeko zatia, hamalauko gerraz geroztik eta usteu 83an ofizialki sortu zela, beste izen bat duen lurralde politiko bat da, eta da Txipre iparraldeko Errepublika Turkiarra. Orduan, nazioarteak onartu gabeko lur bat da, bakarrik Turkiak da zer baina neko onartzen dute, orduan, arek badu beste gobernu bat bere autonomia duena, galdetuko bagenie Txipre hegoaldekoi esango luketena erabat Turkiari subordinatutako gobernu bat dela eta erabat okupazio militarpean dagoena, egia esan presentzia militarra izugarria da. Eta orduan gobernuak bi dira, bat nazioarteak onartua daukan Txipreko lurraldearena eta bestea kasik inork Turkia eta Azerbaijanek beste nazioartean existitzen ez den lurralde bat bezalakoa, beraz pixka arraroa da situazioa. Ze korapilo ateratzen zaien barrutik, eta harri-garri egiten zitzaidan 40 urte pasatu eta gero. Hemen esan dezagun, antzeko gauzak bila egitezke, baina orain adibidez gerra zibilean urperatu eta desagertutako jendearen ezurrak ateratzen ari direnean, senide batzuei hitza ematen zaienean eta aurkitzen dituztenean, uste dut hunkidura maila hortara iritsi litezkela, baina orain, zorionez badago lan bat eta pedagogia bat eta parmezera bat egiten ari dena. Badirudian, hemen ere kosta da, baina badirudian ia inork ez diela galdera hori luzatu, inork ez diela kezka hori mai gainean jarri eta konponbiderik eman are gutxiago. Orduan, 40 urtetan izoztutako min bat bezala ikusten diezu, eta bere etxera joan eta atean jotzen duen bezala, eta hor, egia esan harri-harria egin zitzaidan, eta pentsatuz 40 urtean zehar horrekin bizi behar duzula ez jakintasun osoan, norbaitek behar bada bere komenentzia azten utzitako arazo bat da lurralde hori bere desegonkortasunean egon dadin, baina gero jendeak benetan sufritzen duela ikusten duzu eta hori nahiko minbera da. Kasu hortan, dokumentalen prozesua izan zen gidoilariak eta nerekin zeto zen, eta orduan nik hango jendeari elkarrizketa egiten nion bezala, niri ere etengabeari zitzaizkidan elkarrizketak egiten.
Beraz, ez nahi azaltzen, adibidez pelotan jokatzen ikusten naiz, baina pelotan jokatzen ikusten naizela esaten ditudanak, niri elkarrizketa batean galdetutakoak dira. Eta orduan, bai, konturatzen nintzen, bueno, galderak ere delikatuak ziren batzuetan, eta dokumentalgileen asmoa bazen pixka sakontzea bizipenetan, eta normalean hain airoso behar bada hitz egiten ez duen gauza batzutaz hitz egitea, eta ni ere egia esan esponitu naiz alde horretatik. Kasi gauza batzutaz inoiz baino gehiago, baina bueno, aukera hori sortu zen, galdetu zidaten, eta ni uste dut zintzuena erantzutea zela, eta adibidez aitarekin dudan elkarrizketan, etzen batera erresa izan niretzako zen, eta aita semeen arteko elkarrizketa gainera guk hitz egin gabe asko ulertzen dugu elkar, eta gutxi hitz egin behar izaten dugu, eta galdetzea gauza batzuk, niri esan egiten zidaten, zu galdetu duzu hau aitari, galdetu duzu hortik, eta bideratzen ninduten, eta egia esan asko kostatzen galdera batzuk egitea, baina gero ikusten dudanean pixala apreziatzen dut elkarrizketa maila hortara sartu izana, eta baina aitari hori galdetu nion ezkero, gauza galdetu nizion ezkero, ba, nik ere sentitu nuen pixka responsabilitatea, neuk ere ba, esponitu behar nuela eta zabaldu, eta bai, ba, hemengo biktimen historiaz pixka bat hitz egiten dut, hemengo gatazka armatuaren eta bortizkeriaren kondenaren historiari buruz, eta, bueno, nik uste dut, pentsatzen ditudanak esaten ditut, begira, pentsatzen ditudanak esaten ditut, batzutan nekezago esetan erresago, baina nik uste dut ba, esan beharra daudela gauza batzuk aurreratzeko eta bereziki ez ahaztu eta usteko ere. Adibidez, bueno, bortizkeriaren kondenaren historiari buruz hitz egiten dudanean, nik uste dut hemen oso erres ari dela alde batekoei ba, iztegi oso bat ahoan sartu nahian eta nolabaiteko kondena hauz gora eman behar dutela esplikatuz, baina bueno, denek ere badukagula hitz egin beharra eta ez dagoela geure esku bakarrik ba, bortizkeria horren gogortasunaren ardura historikoa ez eta gutxiago eta gauza hobeto ulertzekotan ba, denek beren parte hartu beharko dutela, bestela ez dut uste elkarbizitzara norazko badera egitekenik. Orduan, bai, ni esponitzen naiz alde horretatik. Nik egia esan elkarrizketa hausieki gerora emuntaian jaso nuen, naiz eta itzultzaileak ematen zidan partea, gero xeeki hitz guziak itzulpena azpidatzietan etorri zenean ikusi nuen, baina nik uste dut batak bestearen mina pixka bat edo norberen mina errekonozimendu minimo batekin ikusten duenean erresagoa dela bestearen gana ere gerturatzea, alegia ze esango dizut, hauek esplikatzen dute, beren historiaren kontakizuna oso partziala zela, partziala da bakoitzak bere aldetik bizizuela, bakoitzak berak sufritu duena berekin daramaki, eta hori ulertzeko aleginik sumatzen ez baldin baduzu bestearen baitan, nahiko zaila da bestearen gana zeu ere gerturatzea. Orduan nik uste dut hauek zabaltzen direnean elkarrekiko, ba orduan aldatzen zaiela beren kontakizunaren trinkotasun hori edo istura hori, bestearen posizioa etengabe deskalifikatzearen historiaren beharra, ez? Historia modu jakin batean kontatzen duenak bere posizioa finkatu nahi du eta beste albadima da deskalifikatu. Hauek gainditzen dutenean pixka bat hori, nire ustez hasten dira bestea beste ikuspegi batetik ikusten, baina hortarako ezinbestekoa da, beren minari ere heldu zaiola sentitzen dutela. Zer eta hemen Euskal Herrian ekarriz, arazoa nik uste dut Euskal Herrian bertan ere mina alde guzietan egon dela eta badagoela, eta norberak ez baldin badu norberen minarentzat justizia historiko minimo bat sentitzen, ba, ezin zaiola exigitu bestearen gana gerturatzea, agian egingo du berak bere ariketa propio mental humano batetik, eta hobeki, baina norberak bere minaren justizia historiko minimo bat sentitzen ez baldin badu, zaila da eskatzea. Ez nien nik egia esan etorkizunera begira pixka perspektiba rekontziliazio baten edo perspektiba politiko hola, aurrera bide baterako diskurso handiegirik sumatu. Ez dakit, ez genuen gehiegi sakondu, baina momentuz sumatzen nien beren aurreko belaunaldiak esaten zuena eta haiek esaten zutena nahiko gertu zegoela. Elkarren gandik eta ez dakit behar bada izango da beste jende bat gu iritsi ez ginena,
eta izango da beste beste lerro politiko batzuk izango dira behar bada lan hortan ari direnak, baina azken oengo oso inguruan sumatu eta orduan ez bila Mariosek erantzuten duenean erantzuten didanean argi erantzuten du, zorrotz erantzuten du eta ez nio zirrikitu handirik ikusi. Ez, ba, zatiketa hizkuntzaraino iristen da eta zatiketa nabarmena da, beraz grezieraz hitz egiten dute batzuek eta bestek turkieraz eta gainera agian izango dira, baina ez dakit jende asko baden bien hizkuntzak. Alegia uharteko bi hizkuntzak dakizkiena izango dira batzuk suposatzen dut, baina ez nituen inguruan sumatu. Uharteko beste hizkuntza ingelesa da, kolonia izan zelako, kolonia britanikoa. Eta ni uste dut bi hizkuntza dakizkienak gehiago dakizkiela, alegia turkiera eta inglesa dakizkielako, edo greziera eta inglesa ez turkiera eta greziara, orduan horre ere ikusten da elkar ulertzeko hitzak nahiko mugatuak dauzkatela. Eta bai, hori ere nabarmena da, zatik eta kultural hori, ba, beste muga bat gehiago, ez baldin bada, dagoen eta mugari handiena. Neseia sinek erabaki pixuzko bat hartzen du bere bizitzan eta da naiz bera alde zipretar turkiarrean sortu eta turkiarri iztuna izan, ba, erabakitzen du beste aldera joatea bizitzera aldarrikapen moduan eta bera da nolabait ba, batasunaren aldeko ahotsa edo poeta edo poemak idazten dituena. Nik uste dut ba, bueno, muga horiek gainditzeko gaitasuna ezakit baduten poemek edo bersoek, baina badute aleginerako gaitasuna eta baduten ere kasuan mugari handiena askotan izaten da ulermenaren muga. Eta ulermenaren lurretan sartu eta egoera bat, pixka bat ulertzeko aleginaren baitan bizi dut nik nire bersogintza. Joan, ulertu eta gero ari zure erantzun propio bat aportatzekoa, horrek gero mugari gaindituko duen edo eragina aski mugatua izango den, bueno, hori zure gaitasunaren arabera dago, baina nik bersoa eta arek bere poema behar bada, ba bai, errealitate politiko-soziala jaso, zure filtro propioetatik pasa eta erantzun bat eskaintzeko bide bezala bizi dut. Nik ez baldin manio zentzu politiko-sozial edo funtzio hori ikusiko nire bersoari, nik bersoa ez dut jolas estetiko huts bezala bizi eta ez nuke segituko horretan. Bai, zerbait badago zen eta berak kasu honetan kantatzen duenean edo berso saioa pafosen da, eta pafos hegoaldeko zatian dago, beraz grezieraz mintzo direnen zatian, eta hor berak kantatzean ikusten du simboliko gire badela zerbait. Nolabait bestearen iparraldeko lurra aski begizearka ikusten duten jende guzti horren aitzinean, ba, berak kantatzen du eta bere poema bat da, eta poema bat denek pixka bat beren egiten dute. Eta orduan bueno, simbolikoki bat irudi hor dudari gabe lortzen duela eta batzutan hitzak kasu hortan bidea egin lezake, ba, beste mila alegin politikok eta baino naturalago egin lezake bidea batzutan. Ez dakit egin esan Euskal Herriko Gatazkaren ikuspuntutik nik uste dut hemen edo geu eta kantuan gabiltzanok azkenen eguneroko refleksioan bizi zarela eta zure ikuspuntua egunez egun eraikitzen eta zailtzen ari zarela eta orduan ez naiz ni aldatu itzuli 10 egunetan gehiegi ikusi dudanarekin. Ez baldin bada, ba, bueno, ikusten dituzula beste lekuetan ere antzeko arazo batzuk egon itezkela eta bi komunitate edo bi biktimen komunitate nola aleginetan ari diren ba, rekontziliatzeko eta diskurso bat badagoen eta hor segitzen duzu hori ikusten, baina zure ikuspuntuan ikustu eta egunez egun eraikitakoa ez dela aste betean aldatzen. Pixka bat hortik aparte ohartu naiz, lehen ere bueno, banituen intuizio batzu golakoa, baina aktualidadeak askotan egiten digun trampaz. Ez nik Txipre egunkaria normalean segitzen ditut, baina ez neukan Txipreren berri handirik. Eta orduan konturatzen zara, behar bada Saharaz edo Palestinaz edo Estatu Batuetako hauteskundez edo ezakit zertaz, egunero informazioz beteta egon gindezke auzi batzuez, baina auzi horien atzean gero dagoen mundu zatietan zer gertaliteken eta aktualitatearen trampa horretaz, bueno, pixka bat uzten ematen dizu ze pentsatu ez. Pentsatzen dut nik aktualitatea sortu zenetik munduan gertatzen dena
kontatu baino gehiago munduan kontatzen dena baino ez dela gertatzen. Eta orduan hor Mikel Laboaren kantuan bezala ez belaino horren atzean zer den belaino horrek ikusten uzten ez duena, uste dut aktualitatea oso eraikuntza interesatu bat dela, eta Txipre hor dago baztertua, eta Txipre bezala beste milaka uarte, jende eta lur, auskalo nun eta nola bizi diren eta ze gatazketan, eta geu guzten gaituzte gure enfoke txiki horrekin aktualitatea eman zidan ze pentsatu egia esan. Bizi dut eta horregatik nahiko gaizki bizi ditut, ba beste inork esaten didanean nik gertakizun bati buruz ze hitzekin zehazki hitz egin behar dudan. Nik hartzen dut neure ariketa personal bezala eta gure irakurketa kritiko egiten dugu bizitako historiaz, nik izandako jarreretaz, baina hori benetan da benetakoa izateko da, alegin horrek intimoa izan beharko du eta ez antzerki publiko bat nere ustez. Orduan hortarako ba lagundu behar da pixka bat giro hori sortzen, eta giroa pixka bat tensionatzen baldin bada askotan zure ariketa intimo hori egin beharrean ba erresago da blokeatzen eta ukatzen, eta orduan ba nik uste dut inorekiko empatizazio lana beste posizio batzuk hobeki ulertzeko edo bueno, alegintzeko bidea bizi dutez ariketa politiko garaikide bat moduan, baizik eta persona bezala nagoen lekuan bizita ba nere buruari eskatzen diodan hausnar lan eta ariketa bat bezala, eta autokritika ikusten dut oso terreno intimokoa eta ez beste inork neri exigitu behar didan gauza bat, bestela ez dut uste oso egiazkoa izan diteke. Nire uste dut norbaitek bere iritzia benetan eman behar baldin badu edo ez dagoela beste norbaiti zerbait esateko exigitzea bezalakorik, sinesgarritasuna galdu dezan esaten duen horrek. Ez zuten aukerarik izan ezagutzeko egia esan, eta aitak ez dakik inglesez, eta arek ere ez egien gazteleraz, frantsesez edo gutxiago euskeraz, eta orduan, bueno, begiz ulertuko zuten behar bada elkar, baina handik harago ez dut uste izango zuten eta ez zuten izan aukerarik. Bueno, aitak ikusi zuen kantua, noski, bai. Baina arek ez zuen ikusi nire aita uste duten zuten. Bueno, ba ez baldin badago beste interbentziorik, mila esker, benetan ukigarria dokumentala, arriskutsua, eta ba, eskerrak hemen egoteagatik. Eta nahi bat duzue, ba, hemen izango gara. Mila esker.